parte en este proceso de participación porque queriendo trabajar en el barrio para nosotros mismos, pues solamente con la intención no era suficiente y nos dábamos cuenta que muchas veces desconocíamos qué hacer seguir o cómo materializar esa idea o esa petición y bueno, pues este proceso nos está facilitando ese acceso, como también estamos discutiendo, también es verdad, nos lo llevamos bien. Y eso sería un poco de cara a esta fase 1. Bigarren faseari buruz, maiatzakoari buruz edo, onartu beharra da, azkenean laguntza behar dela ez instituzio aldetik bakarrik, baizik eta auzokidena ere. Eta bigarren fase honen gure helburu nagusia da jende berria auzo elkartean sartzea, nolabait gauza asko egin daitezkeela ikusten dugulako. Eskatzeko ere bideratu behar diala eskaera horiek, eta ondun laguntza bat dugulako. 2012an hasi ginean hemen Antiguon zentratzen gaztei begirako espazio edo proiektu horri bidea ematen, eta ez du urtebete egin, gazteak Bilalegrian proiektua gauzatzen ari direla, hortaz urtebete egiten danean ere proiektu hori ebaluatu egingo da, ikusiko da ze hobekuntzak izan ditzakeen proiektu horrek eta momentuz hortan geldituko ginateke. Erduan, lehentasuna bezala markatu genuen gazteentzat behartzara orduan, mugitzeko, ikusten genuen dutxunea hundira zegoela auzoan, eta hain gazteak ez garenok hainbestetan eskatu duguna, auzo honetan, eta behingoz lortu dutela, eta oso zaidala, aurrera pausa handia izan dara niretzat, eta ia nora gestionatzen duten. Izan duzio lanakori, apartamentoetan lanak, baina eguneroko gauza problema da trafikoki, baina goian seminarioen inguruan, eta ze posibilitatea da konpontzea. Ingotian bilera horietan ikusten behar ze puntotan daude konflikto gehienak o aukera oso azkarrik guaztelako ebilgailuak redukto ebajari edeken edo ez, edo semaforo bat, edo zebra pasaleku bat, edo horrakoak, horiek zehazten bali maia, nik uste laguntzen gaitu zuela hortan ere, eta igual, seminario inguruan, aktuazio importantena da, trafiko aldetik, bide burutze horretan, gauza konkretuak egitea. Eko libre dago, libre, nano duan, kotxe guztet die, baina askotan, tabernagunean iruro kotxe gaitxe garetan dagoa libre, eta inoz horrein zuzen dirikatzen. Aparkamentu horiek, berrezela, ota jarri eta ambizierak euki dezala aukera, orduan toki hotetzat, behitzat, baina bai, goizero zortzitatik gendea eta berreko zortzik arte, ez da hor nuruzterik, gero tabernasko daude, egual dituzte dute, ez da hor nurutziko txea. Ez da nire kasuan nik agaztenak baino, ikusten terrazo bai. Oso zaila da komentatzen jende guztia, zatik, gertatzen da fenomeno izaten desuna, eta da, ota iztean puntuaino, mugatu badago denbora, eta hortik pixkata gontzokun da, gertatzen da, duen guztiak aparkatzen dutela, libre dutorako. Horri zidianak, otaren kontrako diskurtso ofiziala badago, baina koitokatzen bazaio, kontuatzen da, kaltegarria labetzako, zerteku da beretzenean beretzeko. Nun jarri muga, izan ezun beste hau zabalen emakumuna izan duna, kotxeak aparuta bali maude espalotian, hori da infrakzio bat, hori izan zen atzen behar da. Jautxen errolda egiteko, eta hori, galdera bat, ez ere hori ezakite egin dan, publikoa dan. Hor, arazoa da, definizioa etxe gutzarena. Zertik, juridikoki oso konplikatua da, baina egila da, erabilizia da parametro batzuk. Eta parametro izan zian, errolta zegoen edetzegoen, eta gero konsumoa zeuden edetzegoen. Eta horren arabera intzan zerrenda. Eta egila da horre, akazia da, zifra ezberdinak segun ze parametro erabiltzen ditut, 10.000 hasi eta 4.000 jetxita, baina egila da zaila dara. Zatia zaila, zatik errolota ondoetik pertsonaren bat eta indor bizi ez. Kontsumoarena nahiago behon parametro ezera. Ez bada, konsumitzen, indor bizi. Hori hola ban.
baina edo zaitasunak ere badaude. Por ejemplo, etxebizitza guztik ez dute kontadore partikular bat. Batzuk izatea komunitari bat, portal guztiarenak. Con lo cual, horrek ere zaitutu ditu. Eta dago, beste teknika bat, azken izan daitekena, eta erabilizteuna, dara lekukotasuna. Jendeak izatea, hemen ez den bizi, oen bizi da. Hori suntzatzen du lan, sakonago. Baina txiak, badaude desente, Donostian, eta gudaletik garbi daukagunak politiko bidea, nola jarri etxe horiek merkabuen. Yo, al gobierno municipal, le voy a dar la enhorabuena porque después de 40 años en Gurutze se está haciendo algo. Bueno, hemos llevado ahí machacando y nadie ha movido una mierda. Entonces, ahora es el momento que se está haciendo algo. Animatuko dizueke, aparte, saiatzeko auzoan, behar esan duen bezala, ikunan horietan, reklamazioa jasotzea, pasatzea, hau daude, zuen artien eztabaidetario dokumentu landu bat ematen. Asko egiten dulako.